Askotan eskolan, irteera bat egiten dugunean edo jairen bat egiten badugu eskolan, gero argazki paseak edo argazki aurkezpena egiten ditugu. Ikusiko dugu nola egin era errez batean. Erabiliko dugu trikimailu bat oso luzea baldin bada. Hasteko bagaude aurkezpen batean, badaukagu diapositiba bat, eta ni joan naiz gehitzen edo bikoizten diapositibak jartzeko gero bakoitzean argazki bat. Noski, argazki asko baldin badira, eta joan behar baldin banaiz banan-banan bikoiztu, beste truko bat erabili ahal dut. Sakatu gehi edo gezi maiuskulaz botoia erabiliz bietan, aukeratu bi diapositiba, eta orain egiten badugu bikoiztu diapositibak, agertuko da hori diapositibak, hori da biak. Eta orain hartzen baditut lauak, berriro maiuskula botoiarekin eta egiten badut bikoiztu diapositibak, bikoiztuko dira lauak, 8 dauzkat orain. Aurkezpenak erabiliz joan behar dugu banan-banan txertatzen argazkiak, diapositiba guztietan. Gero trantsizioak eman eta bar. Asko baldin badira, luzatu ahal gara pilo bat. Horretarako trikimailu bat erabiliko dugu. Erabiliko dugu PowerPoint. Zabaltzen badugu PowerPoint, eta zabaltzen badugu berri bat, presentación en blanco, kenduko ditugu testuak, eta PowerPointek bai dauka aukera berezi bat. Insertar menu barruan badaukagu álbum de fotografías. Sakatzen badugu gainean, nuevo álbum de fotografías, agertuko zaigu menu bat. Hemen eskatzen dizkigu argazkiak, orduan sakatuko dugu artxibo edo disko. Nik hemen badaukat ja gordeta argazki batzuk paisaia batzuekin, hartuko ditut guztiak eta esango diot insertar. Eta hor nahiko ja crear. Agertu dira banan-banan eta bakoitzean argazki bat, lehenengoan agertu da álbum de fotografías edo, kendu ahal dugu nahi badugu diapositiba hori, eta behin eginda gordeko dugu. Guardar como, gordeko dut escritorioan, hor dago izena, presentación 5, guardar. Orduan, txikituko dut, eta orain joango naiz Drivera. Hemen nago aurkezpenean, baina nire Drivera joango naiz, eta nire Driveen igoko dut aurkezpen hori. Orduan egingo dut berria kargatu fitxategia, bilatuko dut escritorioan aurkezpen hori, 5, kargatzen ari da elementua, eta behin kargatuta, behin amaituta, zabalduko dut, eta hor bertan badaukat ja aurkezpena eginda. Bihurtu da bere formatura, orduan orain Google aurkezpenen formatuan dago, eta orain egin behar dudan gauza bakarra da berriro nahi ditudan, trantsizioak eta bar jarri. Adibidez, nahi badut trantsizioak jarri, guztietan, jarriko dut. Trantsizioak guztientzat disolbatu adibidez, eta aplikatu diapositiba guztiei. Orain egin behar dudan gauza bakarra izango da, publikatzea. Lehen egin dugun moduan, egingo dugu argitaratu sarean, egingo dugu zenbat denboratan egongo dira pasatzen, aurrekoan ikusi genuen, site batean jarri nahi baditut, kapsulatu aukera erabiliko dut, eta esteka baten bidez bidali nahi badut, honela egingo dut. Egingo dugu honela, 3 segundoetara pasatuko dira. Aukeratuko dugu hastea hasi bezain laster egiten, edo guk klik egiterakoan, edo guk pasatuz, behean agertzen diren geziekin, eta gero kopiatuko dugu esteka. Esteka kopiatuko dugu, eta hor bertan esteka kopiatzen badugu eta itsasten badugu, ikusiko dugu nola kargatzen den aurkezpena eta aurrera doan 3 segundu pasatu eta gero. Noski erabiltzen badugu beste aukera, kapsulatzearena, eta berdin egiten badugu, kopiatu kodea edo, eta bertan, edo site batean, blog batean, itsatsi hor bertan ikusteko.